Jabetasuna ebasketa da, oiukatu nion irriz, kanpoko hotzera nindoala. Besteena, haize partekatzen duzuzuk ere, jendeki soziala naiz ororren gainetik, erantzi zatera nintzen. Autoan sartzean, haize zaflako bat galanta bildu eta tempestari etxeraino irauteko, danba-danbaka irakurgailuan teknomusika ezarri nuen. Bidea atik ezen gozoa. Ertzetako zuaitzetarik eroriabara utziak lehertzen nituen. Arbola, zuntzituak inguratzen, iaurgai eze bilakatu osto zailak, kotxez pilatzen eta hiriak zeharkatzean, karriken bizkarrera lerratu, bombilla lerroak eta telak ekiditen. Orduko enebidaiak apokalipsia itxura zeukanez, eskerrak sabela ongi beterik atera nintzela adizkidearen sukaldetik. Auto izpirik gurutzatzen ez nuela. Biurgunez biurgune arraposki aitzan natzen nintzen. Aldi berdinan urgulluk hementsuz, anpatua eta naturako elemenien arrazmenpeko. Mendimazela baten puntan, urrunetik 4 argi gorri zenbatu nituen. Etxeratzean, Frankotan atzematen nuen esneketariaren kamioia zitekeen. Oizko lanean ziharduen, baserriz baserri, tanke erraldoietan hotzean lagatzen ziren, behi zein ardi esneak urrupa metalikoan kargatzen. Euriaren eta haizearen erruz, gaur, loiz, iztilez eta zipos beteak ziren, sendetarik iragan beharrez. Esneketaria urteen boterez, ene bidelaguna bihurtua zen. Basurdeak, ontzak, zaldi galduak, ardi marrakak, Rachel Rosen, Norma Jean edo azeri itzalen pare. Ikuskizunaren normaltasunak ez ninduen behar ainak eskatu eta pentsamendua adizkidearekiko solasetan hasiz, pentokan gora igotzeari ninderraion.